Agoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Jarraian entzungo duzuena, Donostiako zinemaldi alternatiboan eman zen solasaldietako bat da. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara eta zinemaldi alternatiboaren azken saiora. Pena bat da, zeren, aurten gauza asko geneuzkan egiteko eta orduan, bizitzak eta lanak eta bar, eta orduan hau izango da grabatuko dugun solasaldi bakarra. Pena bat izan da, zeren aurtengo egitaragoa oso interesgarri izan da, eragile ezberdinekin egon gera, eta zoritxarrez bakarri gozatu ahal izango dute bertara gerturatu zirenak. Gure jarraitzari esotxuenak. Gaur bihar nas dokumentala izan dugu, eta bere ekoizle eta zuzendaria ditugu bertan, beraz, txalo zaparra eman dezuen arren, berriro grabaturik edatu dadin, mesedez. Kima eta Jon Mikel, Kima ekoizlea eta Jon Mikel zuzendaria, egia da, eta hemen kuriositate bat, horrekin hasiko gera, lehengo urtean egon bar zutela hemen. Dokumental hau lehengo urterako lotu nahi genuen, lotu genuen, baina zerbait gertatu zen, gure, gustatu zitzaiguna denoi, baina beraiei utziko diet esplikatzen, mesedez, kontatu ze pasatzen lehengo urtean. Lehengo urtean pasatzen zen sorpresa desente jaso genituela, eta sorpresa onak, guk dokumentala egin genuenean, nik ez horren beste, Kimak hasiatikan sekulako esperantza eta konfiantza zuen dokumentalarenggan, baina Donostiko zinemaldi alternatiboko lagunak gurekin harremanetan jarri zirenean, guk momentu horretan ez genuen ez da saiakera egin zinemaldi alternatibo ofizialan sartzeko kasik, eta orduan, baiezko eman genizuen, jakina, oraingoan eman dizuegun moduan, baina, sorpresa hon bat jaso genuen, dokumentala Donostiko zinemaldi ofizialean hautatua izan zela, eta uste dut, neri egokitu zitzaidala, bainat, apalari deitzea, pixkat, erruduntasun sentimenduarekin, traidore sentimenduarekin ere bai, apur bat, ez da gu ere pozik ginen, azken batean gure helburua delako dokumentalaren mezua zabaltzea, baina, pena pixka batekin, apalari deitu nion, eta, esateko izopara, uste igual ez dala, instantziak eta protokolak, uste ez dala oso egokia izango, bi espazioetan ematea dokumentala, aurten barkai guzue, baina ofizialean emango dugu, eta aurrera gona badezue gurekin kontatu, bakizue pres gaudela, eta, hori izan zen pixat historiak, mazakite... Bai, hori izan duzen, hasieran Donostin beste saiakera egin genuen, Giza Eskubideko festivalean sartzea, zinemaldian sartzea, ez genuen aukerarik izan, eta, bigarrenera, zinemaldi ofiziala sartu ginen, eta aurten hemen gaude, hasi que dena borobilatera da. Eta nolako harrera izan zuen? Zinemaldi ofizialean? Harrera txukuna, bi gauetan printzipeko aretoa bete genitun, eta, zinemaldian egotea ate asko irekitzen dizkigu, eta, hori gero frogatu da. Hortik etorri da TV3-era iritsi gerala, ETB-k azkenian baitare erositu baitare emisio eskubideak, Krakoviako zinemaldi baten egon gera urten ekainan, ate asko ireki dizkigu eta manaldi pilo eman ditugu, eta horri esker lagundu digu zinemaldi ofizialen egotea. Bai, eta ikuspegi edo begirada zabalago batetikan guk dokumentala hau hasiatik esan dugu, eta igual gero horretan pixat ere sakonduko dugu, baina hau egin genuen torturaren kontrako eta torturaren kontrako militante gisa egin genuen dokumentala, ez profesional bezala, nahiz da gero lan profesional bat egin.
Eta beraz, horrelako dokumental bat, Donostiako zinemaldi ofizialean ematea, eta gainera lehengo urtean bakarra ez izatea, legia bi dokumental egotea Donostiako zinemaldi ofizialean torturaren gaia mahaigaineratzen eta publiko zabalera helarazen, bueno, uste dugu hori bakarrik oso positiboa dela, zentzu zabalean. Hor dago beste, elkarrizketa batean biak agertzen zineten, bi dokumentalak pixkat parekatuz horrek ekar dezakeen onura edo zinemaldi batean egoteak, baina ze harrera izan zuen publikoak, zeren beste dokumentalaren egileak zioen zein garrantzitsua den pelikula emititu ondorengo isiltasuna. Bai. Bueno, nik uste hortan guk antzeko bizipena dugula. Ez horren beste zinemaldian, guk dagoeneko estrenatu genuenetikan, kasik urte terdi pasada, kasik 100 emanaldi eman ditugu Euskal Herrian eta atzerrian, eta batez ere Euskal Herrian dokumentala bukatzerakoan, horrek ere bertigoa ematen du, dokumentalaren bultzatzaile edo egilezarenean, nagusitu dena, isiltasuna izan da, batzutan txalorik ere ez, eta horrek hasiera batean bertigoa ematen du, zer pentsatu du jendeak, eza? Baina ohartzen zara, isiltasun hori askotan dela, nolabait dokumentalak zerbait ikutzen duelako, ez? Eta zerbait ikutzen du dokumentalak, torturak bezala, igual gero horri buruz itzengo dugu, baina isiltasuna ere bada tortura datuen bizietan zeharkatzen dien zerbait, ez? Isiltasun hori protagonistek esaten du bezala, igual ez kanpoko jendearekin edo ezagunekin, baina familian, gertukoekin, askotan, hobe isilik egotea, besteari min eman baino, ez? Orduan isiltasunak nik uste askorako ematen duela, eta guk bizitu dugun isiltasun horrek badu zerikusia torturatuek bizi duten isiltasun horrekin. Dokumental honek, eta ez dakit isiltasun horrekin erlazionatu, baina bai ekartzen dizula haserrea, tristura, goraipatu nahi edo batu nahi sufrimendu horri gertatu zaion emakume edo pertsona, edo zein pertsonari besarkatu nahi edo apoiatu nahi edo daude sentimentu batzuk indartsuak dianak, baina agian ez direna hainoikoak kaleratzea. Ez zela zinematik ateratzen eta izan da kriston akzio pelikula. Ez, da inkomoda, haserretzen zaituena momentu batzutan, gainean ateratzen dira, hori forense mitiko bat, eta non esplikatzen dizun, hau gertatzen da, relato hori non torturak ez dira existitzen, ez du balio. Zuek ze jaso dezuez? Proiektzioaren ondoren jendea gerturatzen zaizuenean, ze jasotzen dezu gehiago? Haserrea, mina? Lehenik eta, nahi genuen dokumentalein dugunean, nahi genuen azaldu torturak zer egin duen pertsonetan, baina baita ere ingurukoan sufritzen dute eta nola pairatzen dute. Ingurukoak amak, alabak, aitak, gurasoak, eta hori isladatu nahi genuen eta uste dut horrekin asmatu dugula. Eta gero hori, jendea denetik erantzunak izan ditugu. Batzuk bat baino gehiago ezin izan du dokumentala bukatu ikusten. Joan bere izan du, bere barruko guztia mugitu diolako, beste batzuk, marko batzuk ikusitugu, denetik ikusi dugu, eta askok eskertu digute hau azalareatzea eta bat baino gehiago lagundu dio bere urte asko itzin gabe eta solasaldietan lehenengo aldiz mintzatu dena gai honi buruz, eta horrekin, uste lan txiki bat indugula, gure lan bat indugula, pixkat. Hor gainean, kontatzen den historia, ama alaba horiek, ez direla, beraiek bertan esaten duten bezala,
dutela inoiz hitz egin gaiaren inguruan. Hor badagoela muro bat bezala, eta gutxi gora bera ustu egiten dela zuen bitartez, baina ezakit sentimendu hori ohikoa den, guk edo euskaldunok hain sentimenduak ez ditugun esteriorizatzen edo, baina hori ezakit nola kudeatzen dute, ezakit ohikoa den torturatuen artean edo nola ikusten duzu. Bueno, ezakit torturatuen artean, nik itzengoet gure bi protagonista eta kasik dokumentalaren egileekin, haiek ere... Bi hiru protagonista, nekane... Bai. Azken batean dokumental hau, bueno, ni izan naiz zuzendaria, baina esango nizuke, ene batean dokumentalean, Iratzek eta Marinesek esku hartu dutela. Modu naturalean, baina esku hartu dutela, eta azkenan kasi behaien emaitza ere bada dokumentala. Orduan, guaz eginean dokumentala hau grabatzen, hasieran ideia zen, bueno, abia puntutik hasita, kimak neri dituzidanean, Jomi, Iratxe euroagindua dela eta epaituko dute hemendik eta 8 hilabetera. Epaituko dute zerbait egin behar dugu dokumental bat, salatzeko euroagindori torturetan oinarrituta dagoela. Egin dezagun zerbait. Beraz, hasiera batean, abia puntua zen, Iratxek suritutako torturak salatzea dokumental moduko baten bitartez. Eta lanean hasi ginenean dokumental hori lan zen, kimak materiala pasatzen, besteak beste, Marinievezen egunerokoa esan ezagun. Marinievezen egunerokoa bere arabari lotuta. Prentsako rekorteak, Setien obispoari bielaitako gutuna, lehendakariari bielaitakoa, eta bai? Eta material hori guztia jasotzerakoan, nio hartu nintzen historia, ez zela bakarrik Iratxerena, historia zela, edo gu kontatu behar genuen historia, eta merezi zuen historia zela Iratxerena eta Marinibesena, ez da? Ama alaba hauen historia eta zauri hori. Besteak beste, Iratxek lehen personan azalean sufritu zuelako, eta Marinibesek ere beste modu batera sufritu zuelako, baina haien hartan ez zuten inoiz gaiaren inguruan zuzenean hitz egin. Ez duten inoiz verbalizatu, zagartatu daizu, hau, ez, bueno, dokumentalan ikusten da. Orduan isiltasun hori, ez, bueltatzen ez isiltasun horretara. Dokumental, eta karo, ardura handia zen, dokumental honekin egin nahi genuena zen, lehendabizikoz bizitzan, Iratxe eta Marinieves hizketan jarri. Haien arteko elkarrizketa sortu, torturak eragindako zauriaren inguruan. Bai? Eta isiltasun hori apurtu. Eta horregatik diot, haiek ere nolabait parte hartu zutela modu zuzenean gidoian, guk hasiatik esan genierako, hasi ginen grabazioekin, eta bueno, dokumentalak aurrera egin ala, hasieran ez egoen pentsatua dokumentala bukatzea Iratxek espetxean grabatzen duen audio horrekin, frantsesez entzun dezuen audio hori, espetxean Frantzian ditute antzerki obra bat, eta Iratxek bideratzen du bere papera torturak eragindako mina hori azaleratzeko, hori ez egon gidoian, baina batean ni Iratxerekin telefonoz negoen harremanetan, eta Iratxek esan zian dizu, badago zerbait, kazetariat egon da, eta igual audio hau interesatzen zaizue. Bai, jakina, jaso genuen, audio hori baliatu genuen, Marinivesei egin genuen entrevista horretan, Marinivesi entrevista bukaeran audio hori jartzeko, ikusten zuena telefono hartzen duenean, eta jartzen digu audio hori euskarazko bertsioan grabatzen digu Iratxek telefonoz eskatuta espreski, ez? Porque originala Geko espetxean frantsesez egiten du Iratxek. Eta horren harira, Marinivesek erabakitzen du hortik egun batzuetara, bueno, berak ere zerbait idatzi nahi duela. Eta orduan Marinivesek idazten du gutun bat, eta gutunak ematen dio hasiera dokumentalari. Bai? Eta kasualidadez, nik igual hasierako ideia arnasaena eta itsasorekin lotu eta nik tendentzia hori nuen, hori horrela ingo nuela erabaki nuen, baina kasualidadez biek ere itsasoren metafora erabiltze dute. Iratxek jakin gabe zein zen dokumentalaren nondik norakoa, Dunbarriak, itsasoa da ematen didana, gero Marinivesek egia da, Iratxeena entzun da gero baita ere itsasoren metafora erabiltzen du. Orduan, bueno, joan ez pixka bat, baina nahi nuen nabarmendu dokumentalaren egiletzaren familia bat, aita eta ama, aita, ama, alaba, semea, dokumentala pixka kurioso izan da, protagonistak beraiek ere nire ustez, gidoiaren egile, ez igual modu erabat konstantean, baina igual zeharka gidoiaren egile ere izan direlako. Horrek du dokumentalak, berez zinema munduan pelikula bat
gidoitua dago eta lotua dago eta itxia dago, normalean rodatzen hasi aurretik, baina dokumental batek eraman zaitzake beste leku batzuetara, eta zuzendari bezala, zu moldatu behar duzu, esateko, bueno, hau atera zaigu, aprobetxatu nahi balin badugu, agian eramaten gaitu beste bukaera batetara edo, eta orduan bidea organikoagoa da, edo sortzerako garaian malgutasun gehiago exigitzen dizu. Bale, baina zuek biak zatozte, ez egitetik ez dokumental bat, ez ezer, lehenengo zuzendaritza lana, eta uste lehenengo ekoizpen lana, ez? Beste bat egin dezuen arren, edo egitekotan edo horrako zerbait, ez? Jon Mikelek igual nik ez. Vale. Eta orduan, Nik dakidala horrengo zuzut, bestelakoak. astapenetara jomar dugu, proiektuaren astapeneta, preprodukziora, nondik datorri deia hau, zergaitik, dokumental bat egin nahi zenuen eta gero gaia aukeratu, edo gaia ezagututa, ontaz hitz egin behar da, eta dokumental elkarrizketatu batetara moldatu zenuen ideia. Nondi dator? Ideia da, Jon Mikelek lehen esan du, nik iratxe oso laguna naiz, eta txikitatik, ezagutzen geha, eta espainaratu behar zutenean epaitzeko, pentsatu nun zerbait egin nahi nuela. Hasieran pentsatu nun prentsa dosier bat eta potente prestatu, politikoe eta pixkat zalaparta pixkat egiteko, gero buelta batzuk eman nituen buruari eta azken erabaki nuen dokumental bat egin nahi nuela. Jakin gabe nola iten den dokumental bat. Eta Jon Mikel ezagutzen nuen beste saltsa batetik. Presokin lotuta, jakina. Eta, deitu nuen egun batean, kafea hartu genuen, eta esan, hau da, idea da, eta nahi nuke zuzendari bezala, zuzendari egitea. Eta hortik hasi ginen, nik ideia bat nakan dokumentalana, pixkat, modu periodistiko batean, edo salaketa moduan itea, baina berehala Jon Mikelek enduzian ideia hori, eta zorionez. Eta gero, berak, nik hartu nuen ardura dirua biltzea, gero kontuatu nintzen hori ekoizle baten lana dela, dirua bildu, rekurtsoak, kamarak, ez dakiz, behartzen guztian lotzea, eta Jon Mikelek eskatzen zian gauz guztiak lotzea, eta horrela hasi ginen ideia hori izan duzen, eta sorte asko euki dugu, egiteko momentuan gauz horiek gertatu dira, gero beste tipo bat editu zian egun batean, kima, badakit ari zatera dokumentala egiten, eta badakat grabazio bat, igual interesatzen zaizu, eta, ostras, de repente, Bruselasko elkarrizketa hori etzegon hasieran. Hori baitare, iritsi zaigun de la nada, eta, gero Jon Mikelek ondo aritu dena material guztiakin, eta... Bai, abia puntua da bat, Kima iratxeren lagumina dela, eta bi, bai Kima eta bai biok, Euskal presoen aldeko dinamiketan aritutakoak ginela, eta Euskal presoen aldeko dinamika oro babesteko presutatasuna dugula. Alegia, gure motivazioa zen guazen dokumental bat egitea, edo guazen gure abia puntua zen, orain arte egin dugun bezala, ezakit, elkarretaratza bat antolatzen, guazen orain dokumental batekin, ezakit, preso bat laguntzea hori zen abia puntua. Eta Kimak aipatu duen anedota hori, pixkat gehiago zehaztuta, horra gertzen den nahiko nuke zehaztu, Iratxe agertzen da 2001ko irudi batzuk agertzen dira, Iratxe torturatu eta gutxira egin zioten elkarrezketa bat. Elkarrezketa hori da, Iratxe bere garaian oso ezaguna izan zen bere kasua, izutako askok edo gehienek gogoratuko duzue. Iratxek behin bakarrik hitz egin du gertatutakoaz, Euskaldunon egunkariari eskinitako elkarrezketa batean argitaratu zen berari gertatutakoa, eta Euskaldunon egunkariari eskinitako elkarrezketa hori grabatu zen, Kimak ondo esan duen bezala, Bruselasen. Eneko Bidegain zan orduan, Euskaldunon egunkariako kazetaria, eta juntzan eneko Bidegain beste aitzakia batekin gehitateko kameralari bat juntzian Bruselasera beste zer grabatzera, baina bazuten hitzordu bat Iratxerekin. Karo, juntzan tateko kameralaria ere bai, printzipioz, ETB-rekin ere hitzartuta zutelako irudi horiek ETB-rei gero pasatzea eta ETB-ek beralbistegietan edo danarakoetan zabaltzea. Kontua zen, area juntzirela, entrevista bideoz ere garatu zuten, entrevista eneko Bidegainek argitaratu zuen Euskaldunon egunkarian, hori da, genuen Iratxeren lehen personean genuen testigantza bakarra, baina gero ETB-ek, ez zituen irudi horiek nahi izan, gara horretan.
Ez da, hain interesantea informatiboki antzen ez, eta berentzat. Eta hor gehitu zian. Eta dokumentala bukatzen ari ginean, azken fasean, claro, gero dokumentala ardaztu duen, horregatik ez dut, nahiko kuriosa dela dokumental honen egiteko prozesua. Dokumentala ja bukatzen ari ginean, momentu horretan, bapatean, Xabier Aritzeta da? Xabier, ez da? Aritzeta. Tateko kameralaria, gurekin jarretzen harremanetan, personari garaian, taten izenan juntzana dizu, dakat zerbait igual zure interesekoa dena, bere garaian amonaren ganbaran gordenuen badazpada, baina uste debekan batzuk iratxenak, eta gu barkatu, zer dakazu? Eta, bueno, pues etorri zen gure gana, digitalizatu genuen, eta dokumentala ere ardazu zuen nola bait, ze horrek. Horregatik, askotan esaten dugu, guk egin genuen gauza bakarra izan zela, bueno, historia honi lurreratze pista bat eskaini, edo ateak ireki, eta gero, bai iratxeren ahotsa eta ekarpena, bai Marinesena, bai bideo hori, bai joan zen, askotan, historia, holako historiak milaka daude herri honetan. Eta igual, behar dena da bakarrik, historia horiei denek ez dute kontatu nahiko, jakina, baina historia horiei ate bat ireki eta eskaini aukera kontatzeko. Nekane Txapartegi ere bai agertzen da, eta markatzen du pauta bat, nola, dokumental bat egiterakoan, edo elkarrizketak, edo, bueno, ez dakit nola ditu, nola erabakitzen duzu noiz doan zer, nola gidoitu horrelako gauza bat, lehenengo grabaketa guztiak biltzen dituzu eta gero hasten zea puzlea egiten, nola erabakitzen duzu hori? Bueno, gure kasuan eta horri eskerrak nik uste atera den dokumentala gu genuen, guk erlojuaren kontra jokatzen genuen. Kimanerekin harremanetan jarri eta dokumentala eta euroaginduaren epaiketa, zenbora zegoen urte eta hilabetatzuk. Bai, lehenengo kafe hartu genuen eta dokumentala estrenatu 19 hilabete. 19 hilabete. Lehenengo kafetikan dokumentala martxan jarri zen, lehenengo kafe bat, bakizu, kafe bat, bueno, ideia peregrino bat, bueno, ingo du zerbait, baina, bueno, benetan lanean hasi, euroagindu epaiketa, baino 11 hilabete lehenago hasi ginean, 11 hilabetetan egin behar genuen dokumentala, bueno, gure alde zergatik, adibidez protagonistak hautatzerako orduan, argi genuen, ezin ginela katramilatu 1000 entrebistetan, 1000 ordu, sota, kaballo, rei, berritugu, bai, eta gehiago ez, esan izut, ikuspegi pragmatiko batetik aukeratu genituen elkarrizketatuak, ez genuelako denborarik, jende gehiago elkarrizketatzeko, eta bestela hori, gero izango zalako sekulako kaosa, hori kudeatza hain denbora eskasean, eta nahiko argi genuen, zein zan, elkarrizketatu bakoitzaren ekarpena edo, zein izan bar zuen gure ustez elkarrizketatu bakoitzaren ekarpena. Marinesena, amaren bizipena, eta segurazki bizkarrezura, dokumentalaren bizkarrezura. Gero, hasieran, printzipioz, ez genuen iratxeren ahotsa, eta horrek ezka sortu zigun, ez ote zuen nahasiko ikusentzulegoa, nekan esartza erabaki genuen, ez genuelako kontatzen iratxeren bukarako audiorekin, jasoko genuen bideorekin, nola sartu iratxeren ahotsa hori izan gure beldurra, bera iratxe preso dago. Eta zegoen, ezin genuen elkarrezketatu, horretik nekane ere emakume torturatu bezala, sartza erabaki genuen, nolabait islatzen zuelako, antzeko bizipen bat islatu zezakelako, baina horrek batzuen arrisku bat ikuslean hastean, baina hori buruz da dokumentala, nekaneri buruz, iratxi buruz, batzuen arrisku bat. Eta gutxi gora bera salbatu dugu, baina batzutan gertatu dira nahasmenak. Pakorena, Pako Etxeberriarena argi zegon, ematen dirako ikuspegi zientifiko ofizial bat gertatu denari. Serge Portelirena ezinbestekoa zen beste ikuspegi hori, beste estatuaren ardura ere mahaigaineratzen zuelako, estatu frantsesaren ardura, eta bera gainera erreferente bat delako honetan guztian. Eta orduan nahiko argi genuen bakoitzaren gandik zer behar genuen. Gero horrenaren nekanen arira, nekane da lehenengo aldiz bere bizipenak euskeraz kontatzen zitunak, entzun nahi zionari norbaiti kontatzen ziola, eta nekane elkarrizketatzera igo ginen zuritxea, ostiral baten eta igandien bueltatu ginen. Eta larun batean imar genuen elkarrizketa, eta gure planteamendu zen goizian elkarrizketa ordu pare batean bete, eta nekane hitziten hasi zen,
askatu zen, eta ez dakit 4-5 orduko elkarrizketa burutu genuen. Eta nik uste dut hori Jon Mikeli, gero azkenean lan pixka gehiago mandiola, gero, 4-5 orduko elkarrizketa potente batetik atetzea dokumentalan atera dena, baina, bueno, nik uste dut, gero nekanen testigantza agian berari emango diogu dokumento osoa, eta agian beste dokumental o beste dokumento potente bat atera daiteke hortikan. Bai. Eta gero dokumentala hilkatzeko, nahiz gero igual logika ez den, baina atzetik bazegoen logika bat, adierazpenak jasotzerakoan, zergatik batzuk hasieran, beste batzuk gero, eta, bueno, hori nire kasuan lagundu zidan, bueno, dokumentala ardazten duten hiru kapitulo horiek, Itolarria, Arnasa, Ura, 3 kapitulo horiek nolabait Itolarria, dokumentalan hasten dira protagonistak hasten dira torturaz hitz egiten, baina aldi genuen neurrian haien esperientzia personaletik, bai? Gero, bueno, zerk ematen dizun Arnasa, eta gero Ura, bueno, azkenan gidoi bat egiten dezunean, gero igual seguramente jendeak ez du horrela ulertzen, baina zuk zure eskema personala duzu, zure ideia eta zure logika propioa, nik logika bat eman nion kontakizunari, eta zati bakoitzaren ze hitz sartu nahi nituen, logika bat eman nion, eta ez naiz hasiko baina esplikatzen zen logika eman nion, baina bueno... Hori apuntatu nauzkan, de hecho, 4 kapitulu bezala nauzkan, bi Arnas ere bai ez nekien hasiera lehenengo kapitulu bezala izan zitekeen, baina bai, bueno, ez dakit, elkarrizketa jasota edo suposatze dokumentala behin amaitzen zoazela eta esatezu, mira, igual hau sailkatu daiteke gai baten inguruan edo sentimendu baten inguruan edo... Bueno, barkatu. Hortan nahiko zorrotza izan, itxasoarekin zuen lotura, usteet nahiko rekurrentea eta ez bat ere originala, legia tortura lotzea itxasoarekin eta urarekin. Ez dut uste originala denik, baina idoia hori hasieratik zegoen, eta argi zegoen, bueno, zeudela hor elementu batzuk, Itolarria, Ura, Arnasa, eta horren bueltan horre guztiak ardazuko zuela edo lotuko zituela protagonisten ekarpenak. Eta hori bai hasieratik zegoen. Ni duda nuen, ze Itolarria eta Arnasa gauza positibotzat hartu daiteken arren zati horretan tentsioa handia dago dokumentalean, eta orduan ez zitzaidan gauza positibo bezala iristen, baina Ura, akaso Donostiarra naizelako eta beti itsasoa aurrean izan dugulako eta lasaitasun bat ematen dizulako, bai ematen zuela deskantxo bat bezala. Ideia horrekin jarri ez Ura? Bai, bueno, hori protagonistek ere Ura definizioan, Ura gure azken batean Ura gara. Eta Ura da konduktore nagusia. Elektrizien baldin badago tximista bat eta baldin bazade urertzean arrantzan demagun, akabo, elektrizitatea uretik berehala zabaltzen da. Kaso hontan zan, bukaeran, nahi genuen, eta bideratu genituen elkarrizketatuak, nahi genuen pixka bat hori azaltzea, azken pasartean Ura den definizioa agertzen denean, hortik aurrera protagonistek hitz egiten dute haien alabarekiko duten loturaz, haien amarekiko duten loturaz, horrek duen garrantziaz, eta bai... Eta nola ez diozun transmititu nahi... Itxasori buruz ere galdetzen genien. Garrantzitsua iruditzen zitzaidan nola ama-alaba honen historioan, nola alabak ere bere alabari ez dion transmititu nahi beldur hori, eta incluso gai horietaz ez dugu hitz egin nahi, eta... Bueno, hori... Bai, baina hori ikusten da alabak ez dio amari hori transmititu nahi, iratxek ez dio marineseri bere motxilan harri hori jarri nahi, eta era berean adiez nekanek berdina kontatzen du, nekanek ez dio harri hori bere alabari nolabait pasa nahi ez. Eta gero beraiek, suposatzet
asko kostatzen dula horrelako pertsona bat kamera betan aurrean, mikrofono batzuen aurrean, irekitzea, gai haietaz hitz egitea. Nola konbentzitu, nola lortu eta gero nola ikusi dute dokumentala, nola jaso dute? Bueno, konbentzitzea, uste baino errazago lortu nuen. Hasieran Iratxe eta Marini bezen aldetikan ezesko izan duzen, baina, gero berehala konbentzitu nitun. Azken, nik Iratxe konbentzitu nuen, eta Iratxek bere ama konbentzitu zuen, hori izan duzen bidea. Eta, gero dokumentala Iratxek ikusi zuen, guk ikusi genuen momentu berdinean, estrenatu genuen momentu berdinean eta ordu berdinean. Gu maiatzak 22ko maiatzak 22an estrenatu genuen Irunen, eta berak bereziegan ordu eta momentu berdinean ikusi zuen dokumentala. Eta egia lehenengo momentuan oso Iratxeri gogorra zitzaion. Gero beste pare bat aldiz ikusi dokumentala Iratxek eta beste ikuspuntu batetik eta lasaiago ikusi duen, lehenengo golpian gogorran zitzaion. Eta Marinieves nik uste dut hain gaizki pasa zuenik dokumentala ikusten. Eta gero, Marinievesen elkarrizketa eta nola atera bere barrukoak eta hori Jon Mikel kontatuko dut bizkat nola bera bidatu zituen elkarrizketak, eta oro badu anekdota bat horri buruz kontatzeko. Bueno, ez... Pelota bera, bota izu, Ez, hain nintzen pentsatzen. Adiez, guretzako, niretzako personalki oso ardura handia izan zen lan hau egitea, Kimari baiezko eman nion, eta aurrera eta bukaera nio, baina ezan bat ere erresa izan. Gero oso aberasgarria izan da, eta nik uste denoi, partartzei guztioi eman digula, kendu diguna, baina askozaz ere, gehiago, hortan ez dago zalantzarik, baina ardura handia zen, horrelako gai baten inguruko dokumental bat egitea, ardura handia zen protagonista emakume torturatu bat, tortura sexista jaso dituenean, zu gizon zuzendari bezala dokumental hori egitea, horrek ere kezka handia sortu zian hasieratik, ezan bat ere erresa izan. Bueno, beldurra asko izan genituen prozesu osoan, eta kuriosoa da, gure beldur horiek apaltzen lagundu zigutenak izan zirela protagonistak. Batez ere, Iratxe, eta Marinieves, baina batez ere Iratxe, ez? Eta oso adibide ona da, adibidez, Iratxek zer nolako konfiantza itxua izan zuen gugan. Karo, estreinaldia egin genuen Irunen, 400 pertsona etorri zian, Amaia Antzokira, jende pila bat, gugonden karatuta, eta Iratxek grabatu zuen audio bat, emanaldia baino lehenago audio hori jarri genuen, eta audio horretan esaten zuen, Iratxeri pasa genion DVD-a, lauzpa bost, edo bezperan pasa genion lehenago berak ikustezan, eta izan zezan gutxienez tarjeta gorri ateratzeko eskubidea. Baina berak erabakizun, ez, eta audio grabatu zuen, gaur zuekin, arratsaldeko 6etan ikusiko den, nereziega, oso mezu politxa eta oso hunkigarria izan zen. Eta horrek erakusten du ere, zer nolako konfiantza temerarioa, zer nolako konfiantza izan zuten gugan, ez? Ez temerarioa, baina esan nahi duena da, esker honez esaten dut, sekulako konfiantza izan zutela gugan, ez? Bai. Ez dizuet esan, galderarik bat zenute, mesedez esan, horrela ni hankasartzeak egiteko zailtasun handiago izango. Bai. Ez, gero ere bai, dago gauza bat kuriosoa egiten zaiana, eta ez dakiana, ez duan ez gertutik bizi, zergatik halako dokumentaletan eta bar, hitz egiten da polizi torturatzaileetaz, juezak, ikusten zaituela eta ez zaituela begietara begiratzen, baina ez dira esaten beraien izenak. Akizkigunean nortzu diren. Eta hori arrazoin batengatik, pues acaso pa cubrirse las espaldas o nola dijoa? No nos hemos cubierto las espaldas en nada, esan dokumentala egiterakoan, guk egia esan kontatu nahi genuen guztia, eta uste zentzu horretan nahiko... libre ibilikea, baina... Askeak izan garela. Azkenean, Audientzia Nazionaleko epaile bat, bestetik ez da askotan bereizten, nire ustez. Dena berdina dira.
nire ustez. Orduan, Audientzia Nazionaleko epaile bati esan torturatu zaituzla eta kasurik ez dizula egin eta niri, ez dakit berdintzaidan, baina, bat edo beste Bai. Eta gainera berdina dira, eta azkenean gainera igual kasu honetan ez duke igual horren, igual bai, zentzua du, baina esanet, egia da guk, leheno aurkezpenean esan dut, historia personal bat ari gara kontatzen, gauza, tamalez, orokor, ez esan universal, orokor bat salatzeko ari gara, torturak eragindako historia zehaz bat kontatzen ari gara, baina historia hori kontatzen ari gara eraberan hori kontatu eta errealitate orokorrago bat salatzeko. Bai, tortura modu orokorrean aplikatu dela herri honetan, hori salatu nahi dugu ere dokumental honekin, edo hori da dokumental honen helburu nagusia. Orduan, Iratxeren kasuan epaiak zeintzuk ziren eta beste Euskal Herritar batzuen kasuan, beste batzuk izango ziren, guk Iratxe eta Marinesen kasua aipatzen dugu, baina torturaren ardura ez da ez torturatzailea, ez epaile bat, da sistema oso bat, hasten dena torturatzailearekin, pasatzen dena kuarteleko arduradunarekin, ofiziozko abokatua, mediku forentzea, epailea, edabideak eta arduradun politikoa azken espaloian, ez? Orduan, horregatik, ez inolako segurtasun irizpidegatik edo... Bai, ez dakit, ni ikusten duan perspektibatik, esatet, noiz bait iritsiko da eguna, Espainiak onartuko duela torturak egin dituela sistematikoki. Eta orduan, ez ditugu jakin onortzuk ziren torturatzaileak, baina bai enkubridoreak. Eta hoien izena badakizkigula. Eta zakit dudade, zuek siniste, hortara jungo era, uste zuek gertatuko dela hemendikan gutxira edo nola ikuste duzu? Hemendik gutxira nik ez dutu espero. Eta zoritxarrez, makinaria guzia ondo lubrikatua dago, ondo engrasatua dago. Behar dutenean berriz martxan jartzeko. Eta azpimarratu nahi dut, tortura ez dela iraganeko kontu bat. Uste dugu, ez dela torturatzen, baina eragina hor dago. Iratxe, orain dela urtebete hasi zen, betetzen bere zigorra, 24 urteko zigor bat. Ondara urte bete, beste bi epaiketa ditu. Eta froga bakarrak torturapean ateratako deklarazioa dira. Osea, pasako ditu urte desente, ez badugu kiztun irautza egiten herri honetan, espetxean pasako ditu. Eta horrezan nahi du tortura oraindik presente dagoela. Eta igual, preso guztiak atetzen direnean, eta hemendik ez dakitzen bat urtetara, agian egingo dute notatxo bat, esanez, gaixin genuen, tortura erabili genuen, baina nik ez dut espero ezagutuko duanik. Ez dare aitortza hori, eta ez dare torturatzaileak eta babesleak espetxean egotea. Nik esango nuke Euskal Herrian ohikoa dela jakituria hori, hemen torturatu egin dela. Espainian, aldiz, nola ikuste duzu zuek? Ze, dokumental hau ere bai, Espainia herrietatik eta mugitu duzu, ez? Edo Laster Madrilia joan behar omen duzu, Ez, dokumental hau mugitu dugu Euskal Herrian desente, zorionez, eta mugitu dugu herrialde katalanetan, mugitu dugu Katalunian, TV3ek erosi zuelako sense fikzio programak, eta eman zan Katalunian, eta, 200.000-tik gora ikusle izan zituen dokumentalak. Katalunian, ulertu behar da ere testuingurua, Katalunia ere testuingurutan dagoen, eta ziurrenik, horrelako dokumental batzuk ere... Baina, egia esan Kataluniak eta TV3ek, prozesa baino lehenago ere, askoz sentsibilitatea erakutsi du horrelako gaiekiko, ETV baina askoz gehiago betidanik, hori esan beharra dago, eta da egin beharreko kritika bat, hemengo telebistari egin beharreko kritika bat, telebistari baino zuzendaritzari edo telebista gidatzen duten egin beharreko kritika bat. Gero dokumentala atzerrian ere, Katalunian emataz gain, eman dugu, estatu frantsesean, Alemanian, Argentinan, eta abar, baina estatu espainiarrean, Madrilen ez dugu lortu, ez dugu lortu Madrilen dokumentala ematea, eta guretzako oso importante litzateke dokumentala hau ere Madrilen ematea. Eta zentzu horretan, behintzat,
lortu dugu, kasu honetan, abenduak bian, ella lortu dugu Madriden itzordua, eta han lehenengo aldiz Madrida joango gea. Eta egiten zenun galderaren arira, orain dela 10 urte, orain dela 15 urte, dokumental hau seguraski etzen ez zinemaldian sartuko, etzen ETB-ra joango, etzen gauza asko, modu batean, nik uste ja, Euskal Herrian bai ja denak onartzen dute torturatu izan duela sistematikoki. Naiz eta ez publiko egin, baina ja Euskal Herrian onartu dago tortura erabili izan duela sistematikoki. Espainian oraindik, nik uste dut jende asko badakila, ez dute onartuko, baina... Zaila gustatuko... Bai, hori onartzea, estatu bezala eta... Zaila da onartzea hori, baina nik uste dut orokorrean jendea badaki. Asko esan dut, algo habrán hecho, por algo... Claro. Baina bai. Eta dokumental honen ibilbidea noruntz jungo da, zeren azkenean TV3ek internetez, plataformetan eta igo du, ETBek ere bai, primeranen usteet agertuko dela. Pentsatu dezue alako filmin edo alako plataforma ezakit alternatiboak, baina handiala pixkat pelikula sentikorragoak eta igotzen diren plataforma horietan saiatzea edo. Bai, saiatzen egiet, filminekin harremanetan gaude ere bai, ez dakigu zer antuna jasotuko, baina harremanetan gaude. Eta gero estatu batuan beste plataforma bat, unibertsitate giroko plataforma batean sartu dugu, eta poliki mugitzen nahi da. Ibilbidea, Jon Mikel esan duen arira, ia 100 emanaldi eman ditugu, asko dela, gaina gehienak gure kabuz, 190 gure kabuz mugitu ditugu, Euskal Herrian eman ditugu, iparralden, Euskal Herrian, hegoaldean, iparralden, TV3, ETB, Kanal Dudek baita ere datozen hilabetean emango du baita emitituko du, Frantzian, Parisen ibilikea, beste toki batzen ja kasi lotuta ditugu, Alemanian egon gera, Suizan. Nik uste du ja gure ibilbidea ja itxitzen nahi dela ja, bukatzen nahi dela, ez dut uste hilabete asko jarraituko dula martxa honetan, eta gero saiatu gea baita ere gustatuko zitzaigun, Zaballako espetxean ematea dokumentala iratxe dagoen espetxean, denentzako eta gu han aurkeztea. Hori izango zen ja zirkuluaren itxiera ikusko dugu eta lortzen dugun. Berak egin zuen halako poema, ez? Orduan bere kartzelako kideak bakite tortura, edo da gauza bat oraindik ez dana irekian kontatzen, edo? Berak egin zuenean antzerki hori Frantziko espetxean izan duzen eta prozesu sozialekin gaia izan zen, uste dut, ze eragindakan espetxeak edo... Zan Greziako tragedia, besterako ez zuen torturarekin zer ikusirik, iratxeko hortik bideatu zuen bere ekarpena, baina zen antzeslan bat, Parisiko espetxe noindakoa. Eta orain Zaballa, ez dakite, suposatu dut ja presoak berri dutela, dokumentalari berri dutela, baina hori da, gure ideia esango zen han emititzea eta guk aurkeztea. Ez nuke solasaldi hau itxi nahiko itxulapikoan edo zuen dokumental hau egi bihurtu duten lagun horiek mendu gabe, zeren proiektua hasi zenuten zuen kabuz, zuek biak, zuen poltsikoetatik, ezakit, poltsiko txikiak izango dituzuen, baina... Poltsikotik, gure denboratik, gure gorputzetik. Eta laguntza behar zenuten, eta, beste diru laguntza batzuk lortu ezean, jende bolondrez askok eskaini zuten, hori itxulapikoa da crowdfunding plataforma bat, non beraiei esker atera den dokumentala aurrera. Dena den itxulapiko baino lehen, nik nire inguruko itxulapiko inuen. Horregatik zera ekoizlea. Kontuatu nez bai. Eta nire gertatu zitzaidan gauzak oso kuriosa. Sinitzen, dokumentalatin barut, sinitzen nire inguruk egin, eta momentu batean 6.000 euro nitun.
Eta, karo, orain... Zer lagun honak. Bai, orain zeiten dut, orain ja bai edo bai aurre egin behar dut. Eta ja ginen, ja, ostia, hau gauz serio bada, karo, ez da... Eta ginen, eta gero crowdfundinga itxulapiko enpresakin egin genuen, eta emaitza txukuna, eta, bueno, ja dirua genuen, eta oso pozik, eta nik beti esaten dut, hau ez da nire ekimaren proiektua, hau soloana herrilana da. Eta egin daitezke gauzak diru askori gabe, eta, bueno, herri honetan laguntzak eta militantzia oso aberesgarria da, eta nik kriston sorpresa hartu dutan, ez bakarrik dirua ematen, gu galdetu diegu, joan gara sinemago mundoko zuzendari batzuena, teknikariak, editoreak galdetzen, eta niri joaten entzenea farriten ziaten, eta azkenian batek esan dira, ostia, baina zuk ingo duzu. Egon nintzen editore batekin galdera oso, niretzat oso importantea ziena, beretzat, ostia, hau ez dakizu. Oso harrituak geratu zen, eta bukaeran esan dira, zuk ingo duzu. Eta azkenean egin dugu. Eta jende asko lagundu dugu, eta kriston poxa da. Ez dela, niretzat nire merito handiena da, hainbeste jende engaiatu edo engainatu, ez dakit, zein denitza. Eta hor ikusi dituzu, zenbat jende lagundu duen, eta laguntzen jarraitzen du. Dokumental hau toki askotan ikusten nahi da, eta inongo banatzaile ofizialekin. Gure laguna, gure kontaktua, eta hori oso posgarria da. Dokumental honek izan duena aurrekontua zehaztu gabe ere, kontutan hartuta edozein zinemaldi ofizialetan, edozein dokumentalek duen aurrekontuarekin alderatuz gero, las comparaciones son odiosas, esaten den bezala, ez? Lau xosekin egin du hau, baina hau egin dugu lau xosekin, hain zuzen, Kimak esan duenagatik, auzolan egindako dokumental bat delako, eta nik uste zinemaldi alternatiboan hori nabarmentzea interesantea dela. Gulen gurtan ofizialan egon ginen, orain hemen gaude, baina zuek egiten duzuen gisa berean egin dugu guk hau. Erabat modu alternatiboan, jende ekarpena izan delako, ekonomikoa, jende askok dirua jarri zuelako, ekarpena izan delako babes emozionala, babes profesionala, jende, konfiantzazko jendearekin, gremion zibien jendearekin elkartu ginerako, galdetu gure kezka, jende askoren ekarpena jaso genitulako, iratxe, haiek ere parte hartu zutelako modu batera edo bestera dokumentalean, eta, azkenean, zentzu horretan badu, auzolanetik eta eskulangintzatik dokumental honek, orduan, nik uste hori ere nabarmentzea importantea dela. Mundu honetan hasi berriak izanik ere zailtasunak izango zen dituzten. Komplikazioak ikasten zaudete egin bitartean. Bai, klaro, gu dokumentala grabatzen hasi ginean, ez genekien dokumentala grabatzeko kamera bat behar zanik ere. Bai, Zer kamera? Ez, klaro, hasiko bagina dokumentala kontatzen, nola hasi ginean gu dokumentala hau egiten, zean kasartze egin genituen, ni ez naiz gelditzen dokumentala ikusten dudan bakoitzean, nerea sentitzen dut, baina nire parte ere hor dago, baina esaten dut, jakin izan bagenu hasiatikan, jakin izan bagenu, nola funtzionatzen zuen asunto honek, igual... Baina agian ez zen aterako dokumental hau. Bai. Kamarakin batzutan arazo eduki ditugu, eta igual esperientzia falta. Indartu du, toma batzuk indartu ditu. Eta, beste... Segurazki beste modu profesionalak izango bagina, igual beste zerbaitateko zen, eta, seguramente hori da, bigarren bat egingo bagenu askoz profesionalagoa izango litzateke, baina askoz txarragoa ere bai. Baina profesionalago seguro, baina horrengoan... Ez dakit, zerbait esaterren, emakoki. Behin sartu dezuela sudurra dokumental gintzan eta bar, gogorik dago, bigarren bat egiteko, edo ideiaren bat, edo... Ni sudurra, handia dakat, baina... oso argi dakat honekin plantu egiten dut. Nire barrukoa, nire bihotzetik atera dokumental hau egitea, baina ez dit eskatzen beste zerbait egitea. Historia, zu ona ekarri zaituena da historia eta ez dokumental bat egin. Eta ez dokumental bat, nik nire sinema mundukoan, eskolako mantenimentuko
gizon bat naiz, eta mundu hau ez da netzat oso asko disfrutatu, asko irabazi dut nik. Ordu asko sartu ditu, baina asko balantza nire alde dago, nik asko irabazi dut, baina nik ez dut olakorik gehiago ingo. Hori bai, Jon Mikelek egiten duenean dokumentala lagunduko diot. Zerbait egiten duenean ni lagunduko diot, badaki horrengo naizela, bere albo. Galdetu beharko diogu, zerbait buruan ez? Ez, egia esan, nik ez dute zer buruan, ni dokumentala hau egin nuen, hasieran aipatu du, ideia zoro batzuk, baina ez ezer serioa. Dokumentala hau egin nuen, aipatu dituan arrazoiengatikan, egin nuen dokumental hau, baina, claro, era berean, ni dokumental hau egiten hasi horretik ere, ez nuen dokumental bat buruan, eta batan dokumental bat egiten bukatu dut, beraz, jakizu. Bueno, inquietuak zaten pertsonak pasatzen zaitu. Galderarik? Bai, venga, bota. Lehenengo zorionak, ikusi gabenekoen, aukeratik batik izan direla, baina nik batzeiz egokitu. Eta, gustora ikusi dut, aipatu duzuen isiltasun hori, txalda jo ditugu, baina hori hor sentitzen dugu. Horren atzean daben isiltasunaren inguruan, badagolako batetik, barrendik ateratzen den isiltasun hori, beldurra bestea galdetzeko torturatuak zer esango eta bai. Zurrazkemen gaudan duten okuke ditugulako inguruan. Gero badago beste isiltasun bat, ez da isiltasuna, baizik eta isilarazi egitea, ezta? Horra, ipatu duzu, ETB erosi duela, ez dakit eman duen, horrenik ez du eman, beraz isilarazten ari da, primeran jarriko du, baina segundan utziko duan, albada, jendea ez da. Zer beste gauza batzuk iragartzen dituzte, behin eta berriz, urrengo astean, hau ez? Telekatzarik amazutan, ETB-ko horrendik ez du eman. Ez da nik ez du dala ikusi. Baina erantzun zegoen hori izan, ez da? Horiek nola gainditzen dira, zer egin daiteke, ez da? Eta gero zetik, zentzu Euskal Herrian asko eman dela, ez da gehienekin bakarrik, zen neurritan ikusten dugu askotan gertukoak, batzutan iristen da azien emaldiarekin, hori ikustera joan ez denak ikustera, baina askotan oso gertukoak, niz hezkuntzan mundutik nator, jubilator, baina hezkuntzan txikiekin mugitu da, badakizu ez zerbait batxi, unibertsitatean, hor, marruman bai, baina ez, hor ere mugitu otegan edo ez dugu, azken galderari erantzunez, ez dugu unibertsitatean, hezkuntzan mugitu, niri adiez, beldur asko ematen dit, mediatikoki sartu gaitezkela garo, kriston fregauan, ezagutzen dut nola funtzionatzen duen herri honek, eta nik uste asko kostatuko zela. Solasalditan atera da behin goiotan, gai hori batzuk esaten dute, nire unibertsitatean, edo repente, ikusi arazi digute eta materia eta elkarri eta azterketarako sartu dokumental bat, baina gure kontrako eta horiek aldia eta bestiak ez dakigu nola mugitu. Zaila da. Nik askotan jendeak olako gauzak atera diren, saiatu zuek edo gu lagunduko, baina ez dakigu nola. Eta gai nahiko tabua da, nahiko gorra. Iazuek mugitu duzuen, ez deituak izan zen. Ez. Askotan ibiltzen gara oso esparru segurutan. Bai, eta helburua da ez bakarra hezkuntza sartzea, baita ere beste esparru gure inguru politikotik pixkat zabaldu. Atzo adibidez, eman genuen Irungo auzo elkarte batean, eta da uste izan duela emanaldi bakarra, zinemalditik aparte, bersio espainola eman dugula, azpitituluak espainolez. Beraiek ala eskatu eta joango zela, jende eso euskalduna. Eta solasaldi eta galderatan ikusten jende askok flipatu, zegoen emakume talde bat, flipatu zutela dokumentalakin. Geratu ziren, ostras, hau gertatzen da. Hori Irunen? Atzo bertan. Hau gertatzen da, eta geratu ziren, ez ziren gure ingurukoak ez duten espero, eta helburua hori da, zaila da, iristea konbentzitua ez dagoen tokitara.
Eta gero bigarren zailtasuna ikusten duana da, nik emanaldi gehienetara eman joan naiz, eta gazteria ez gera kapaz gazteriara iristea. Eta hori kiston pena ematen dit. Eta nau jakin behar da, eta datozen jendea gazteak jakin behar dute hau. Eta zaila egiten zaigu. Gabezia da, baina iristen garen tokira, eta pena da, baina. Eta ETB-ekin momentuz ez dute emititu, orain hasiko gara, udazkena hasiko gara, modu baten edo besten pixka sirikatzen eta presionatzen aber emititzen duten, eta ez gabeko 12 eta ostegun baten. Bai, bueno, nahiko esanguratsua da ETB-ek noiz nik ez dut esango hori izan zenik arrazoia, baina sekuentzia objektiboa da. Lehenik Sensa Fikziok eta TV3ek deitu zigun eta dokumentala kontratatu zuen eta 2 urtez bere plataforman izango du eta prime timean emititu zuen TV3ek, horregatik 200.000 persona baino gehiago ikusi zuen dokumentala, eta horren ostean etorri zen ETB-rekin sinatze hori, aste betera. Norbaitek esan dezake, rebote horrek kasualitateak gutxi duela. Niretzako interesantea da sekuentzia, eta sekuentzia hori errepikatzen da etengabe horrelako dokumentalekin herri honetan, eta hezkuntzaren gaia aipatu duzu, baina telebista publikoaren kasuan ere badago ere zer hausnartu eta zer kritikatu ere, bai, hildo beretik, Bueno, gu basegon inskripzio arautegi bat sartu duen dokumentala. Bisinatu zuten eta onartu ziguten. Bai, eta onartu ziguten, gero jakin genuen hasieran gu erabat harrituta eta gaindituta notiziarekin, baina gero zinemaldian Rebordinos bera ezagutzeko aukera izan genuen, berak ere esan zigun dokumentala berak ez du erabakitzen, zentzu sartzen dian Euskal Zinemaren saiera eta bar, baina bera zuzendari moduan ere ikusi zuela dokumentala, berak ere gurekin konpartitu zuen, berak ere argi ikusten zuela horrelako dokumental batek lekua izan behar zuela zinemaldian, orduan gure kasuan, zentzu horretan modu zuzenean eta egokian joan zen, prozesu guztia. De hecho, eske guretzako sorpresa handia izan zen. Horrek ere behartzen du ETB. Baita, izan daiteke beste, bai, jakina. Bai. Gero beste arrazoia da, ez gaur ez horretan sakonduko, baina gaur egun ETB-en Euskal Gatazkari edo Euskal Gatazka armatuari lotutako dokumental bat ematerako orduan bada Galbae bat, eta Galbae hori printzipioz da Gogora Institutoa. Printzipioz Gogora Institutuak babestutako dokumentalak bakarrik kontratatzen ditu EITB-ek. Gure kasuan, esan behar dugu, Gogora Institutuaren hasierako babes hori izan gabe ere, gero haiekin harremanetan jarri eta lortu genuela. Normalean gustatzen zaie. Baina hori ere beste Galbae bada. Gure prozesua desberdina izan da. Guk egin dugu gure dokumentala, eta gero joan gera ETB-ra. Eta ETB-ek zantu ez genuela Gogorak ez duzun babesten, gu ez dugu. Orduan galdera zen. Gu Gogora konbentzitu behar dugu, eta bai, Gogora joan ginen. Gogoran egon ginen, elkarrizketa pare bat genituen Bilbon, konbentzitu genituen, dokumentala ikusi zuten, zinemaldirak etorri zen aitzan ezen arro, espreski gu gonbidatua, ikusi zuten, erabaki zuten, eta baiet, orduan, zubilanak egin zituzten ETB-rekin. Baina normalean, Gogorakin egoten da pixkat parte hartze edo modu batean egoten da holako zerbait. Ez Gogorak egiten duena da, Gogorak besterik gabe dokumentalak babesten ditu edo ez, irizpidatzuk ditu, eta kontua da ETB-ren kasuan, dokumental bat ETB-en, horretik esaten dugu, badala norait Galbae bat, hor eztabaidatu daiteke politikoki, baina ETB baldin bada kazetari talde profesional bat, ez du zertan instituzio zehaz bati lotutako elkarte edo instituzio batek erabakitako edo tarjeta berdea emandako eskuartzerik gabe, zuzoaz dokumental batekin, eta Gogorak berdin du
Demagun Pasaiako badiaren segadari buruzko dokumentala edo Maixoa Lasarena, ezakit, ze dokumental, berak, venga, babesten dizut, edo laguntza bat emate dizut, hori ongi dago, baina horrek ez du zertan izan behar galbae bat ETB-en dokumental bat emititzeko, edo ez du zertan, ETB erakunde publikoa delako, eta hor badaudelako ere kazetari batzuk profesionalak, eta beste gabe hori da guk ere prozesunetan ikusi dugun zerbait, gainditzea lortu dugun oztopo bat, baina nik ez dut argi zein dan erantzuna, zein dan bide zuzenena, baina horrek ere zer hausnartu ematen dit, eta ez dut argi zenbateraino horrela izan behar duen, edo ez. Lehenik eraben ekon dizuela, amate horreak izanik hausardiaren gatik ez, eta eskertzekoa, horren bizi gara bandikan relato debekuen garaian, eta hori hausardia. Eta, behin Gloria Botandoren kritikoa saiatu gara izaten ez, bi kontu. Lehenengo aipande bat, garri egin zait, Marini Ebesek hitz egiten duen ez diola kamera bide giratzen. Hori, ezagitik gauza zebat, baina hori, ikuspegi teknikola pentsarazteko mandik, eta gero, bi kontu bat, aipatu duzu, niretzako tortura sistematikoa helburu ezberdina ditu, bat niretzako argitarretan mendeku hutsa, baina gero horren ondorioz, hori iratxeren kasuan, bere zigorrak autotorturatean lortutako autoinkulpazioetan, beste kidea ez eta hori igual ez da geratzen nire ustez hola zera. Eta gero, gogoraren paperarekin lotuta, hemen aldetik aldera bat, iratxeren tortura eragindako torturekin, ikerketarik edo zehozen zabalu zen, egon da zehozen, hor dago galbaera, herri honetan, erakunde armatu baten kidea balin bazera, hor dago, orduan, osnartuta. Azken galderari lotuta, bestela hartuko zait, Iratxe atxilotu zutenean, egon ziren gauz batzuk, instrukzio batzuk tortura ikertzeko modu lasai batean, eta denak artxibatu zituzten, ez zelako frogarik ikusten. Nik Iratxen epaiketan, hor agertzen epaiketan presente egon nintzen, eta hor agertu zen horri buruz abogatu galdetzen zion, eta deigarria da nola, dokumentalen ikusten dugu argazki handi batzukin Iratxen aldea, dena gorriz, margotua, margotua ez, gorriz, dagoela markatua dena, erreta, epaiketan onartu zen, tortura salaketa ikertu zutenean, argazkiak txuri beltzean egin zituztela. Ez zituzten ez dara kolorezko argazkiak erabili. Ikusten orduan txuri beltzean ez da argi ikusten, hori da detalle bat nola eman zuten ikerketa hori. Eta onartu zuten, perituak onartu zuen, eta hicimos unas fotocopias en blanco y negro. Hori da adierazgarria, oso adierazgarria. Eta, gero esaten dezunean arira, Iratxeren kasua frogatuta dago. Zientifikoki frogatuta dago, Estambuleko protokoloa... Baina epaiketan agertu atera zen, onartzen da Iratxek estres posttraumatiko bat duela, eta epaileak, epaile bezala, ez forense bezala, ez mediko bezala, esaten onartzen dugu Iratxek estres posttraumatikoa dakala, baina nork esaten du estres posttraumatiko hori ez datorrela bere espetxeako bizitzagatik. Epailea bihurtzen da forense eta psikiatra eta dena. Eta esaten dute, onartu da dago, Estambuleko protokoloa egin zaio eta estres posttraumatikoa duela, baina nor dakin hundi datorren hori?
Baina, bueno, epaiketan epaileak nahi duena esango du, baina iratxe dago instituzio publiko batek, gobernu batek egin duen torturatu ofizialen lista batean, Jaurlaritzak egin duen lista horretan, Pako Etxeberriak hitz egiten du hemen, berak egin du, lista ofizial bada, Eusko Jaurlaritzaren aginduz egindako lista bat, lista beraz balio instituzional erabatekoa duena, baina jakina, gero depende nor izan den torturatua eta ze paper izan duen gatazkan, es papel mojado. Dokumentala nahin zuzen, esan ere igual nahi badezue esan igual gure kasuan importantena, baina guretzako iratxeren papera gatazkan ezan importantena. Guk genekin azan iratxe zela persona torturatu bat. Eta hori salatzen du dokumentalak. Eta iratxe torturatua izan dela Eusko Jaurlaritzak baieztatu egin du modu ofizialean. Eta beraz, Espainiar gobernua gutxienez, eta Jaurlaritzaren papera zer izan dezakegu, baina prebarikazio batean sartzen ari da, edo sartu beharko luke litigio batean pentsatzen denik Jaurlaritzarekin, ez iratxeren kasuan, dauden 4.100 piko kasu horiekin, ez? Baina, gero badakigu zindan testuinguru politikoa, eta politikoki aurrera pausuna harmena izan dela adibidez ikerketa Jaurlaritzak egin duena edo Nafarroako gobernuak egin duena, hori argi dago aitortzaren, ez? Aitortzaren ikuspegitik. Baina erreparazioaren eta justiziaren ikuspegitik oraingoz urratsak. Baina gogorak badu irizpide bat, pertsonen arabera gatazkan izan duen paperaren arabera, ez? Bueno, ekuiko du, baina, ez da publiko deno, ez? Nahiko argi dago gogorak hildo politiko bat duela. Horregatik nik leno esaten nuen, zenbateraino den zilegi, telebista publiko batek, hildo politiko zehatz bat duen, karo, instituzio publikoa dela esango digute, baina, guk badakigu, kasu honetan, gogorak nolabait eraikitzen duen errelato hori, ez dela errelato konpartitu bat, zentzu horretan. Horretik leno egiten nuen kritika hori, edo leno aipatzen nuen gogora galbai izatea, ziurrenik ez dela zilegi. Diot, ETB dokumental bat eskaini edo ez, erabakitzerak orduan. Bale, eta gero, lehenengo galdera egiten duzuna, Mariniebesek ez dula kamara biratzen hori arazo tekniko bat zu. Bai. Hori hasieran esateguna, igual zuzendariaren erabaki ausar bat izan da plano bakar bat egota dokumentalan, ez da exactamente hori. Hor utziko dugu, baina ez da exactamente... Utziko dugu, pixkat oso gainetik salduko dut. Osa, imaginatzet, beste elkarrizketa guztiak bi kamara zauzkata, eta kamara... Honek kamara fallatu zuen. Eta orduan, gertatu zen fallatu zuela, eta orduan erabaki genuen gauean ikusi genuean, kasi, kizon bajoia auki genuen. Eta orduan Mariniebes ditu genean, Mariniebes, elkarrizketa berriro inbarkau da, eta gaizki atera zaigu. Eta ditu ni Mariniebes eta santzian, ze ondo, gehiagitzin dut. Eta orduan, bigarren elkarrizketa fue con el freno a mano. Eta bigarren elkarrizketa, bi kamarakin zego, baina ez duen deusteko balio. Hau dira horrelako esperientzietan, horrela ikasten da, direnak, lehenengo entrevista hori grabatu genuen leku zehaz batean, baldintza meteorologiko zehaz batzuekin, plano desberdinak eta abar, eta 3-4 plano salbatu genuen bakarra, eta hau da uste esaten dugun lehendabiziko aldia, eltrestatean, baina salbatu genuen bakarra izan zen plano hori. Marinesen plano bakarra dago entrevista dokumental osoan, eta da, lehen entrevista horrek bakarrik balio zuelako. Bestetan, beste manera batera joan zen elkarrezketara, eta orduan jolastu behar izan genuen plano bakar horrekin. Ondo geratzen da plano hori, Autu bat izan zuten, Bai. Aurrez aurre, ez? Kamarari... Gaina gero, mugikorra hartu aurretik ere badago droi bat. Horretik ikusten dara, eta bai, eta droi horretan, jarrai dezakegu... Alia da gehiago. Bai, ez dago, jarrai dezakegu pixka bat, gure inesperientziaz egiten. Ez, baina, zorionak, amaitutzat emango dugu, zer nahiko hitz egin dugu, eta gainan, ezakit orain afariak prestatu behar dituzten, eta
Eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko zuei bai, bigarren urtez, saiakera hau, etortzeagatik. Izan da zinemaldi alternatiboaren 2023ko ikasturte honen brotxe de oroa. Eta plazer bat izan da zuek hemen izateaz, gure podcastak bakizuen honen ikusi, entzun, eta nadezun guztia. Beraz, eskerrik asko zuei, txalo bero bat. Mi eskerrik asko. Amaitu horretik, gauza bat esangoet, eta berreskuratu nahi nuke dokumentalaren bukaeran Nekane Txaparteginez elkarrizketa batean Nekane Txapartegik esan zituen hitzak, dela torturaren alde edo kontra egon zaitezke, ezin erdian gelditu, isilik mantentzen denak badakigu nola pentsatzen duen. Barru kulturalak.